Kaixo denoi, gaur trikitizako lehenengo bideoa izango da, eta bideo honetan engo duguna berba izango da eskala eta ariketari buruz batik bat. Eta trikitizan joteko erabiltzen dugu zen atzamarrak konkretatuko dugu. Bideo honetan gudot bebai erreferentzin zein zantik pasan hastien grababan gitarrako ariketa teknikoari buruz, ze oso interesgarria iruditzen jaz, eta berak esandako guztize aplikaten dugu bebai trikitizaban. Gitarran, dekon desberdintasune, da ezkerreko eskure aplikaten da zela, eta atzamarrak 1, 2, 3 eta 4 numeraten dutxu zela. Guk eskumagaz joten dugu, eta gure kasuen 2, 3, 4 eta 5 egiten dugu. Hasteko, lehengo ariketara joango gara. Lehengo ariketa honetan ingo dugune da 2, 3, 4 eta 5 kanpoko lerroan eta ospoa zabaltzen. Bale? Beti bat berau beste barriro ariketi errepikatzeko. Eta bat berau beti bardina egiteko. Barruko lerroan kontrako izango litzateke. 5, 4, 3 eta 2. Baina auspoa izten ingo dugu oraingoan. Ariketa honek, badakizue, lehengo eitzen dizen ariketak izaten diez, eta burbuinen eta atzamarren arteko erlazio hobea lortzeko egiten dugula. Bigarren ariketa izango da 2, 4, 3 eta 5 ariketa, eta bardin egingo dugu, auspoa zabaltzen kanpoko lerroan lehengo. Eta barruko lerroan izten egingo dugu. Oso ondo, badakit, trikitrilari edo irakasle askok 5. atzamarren erabilera gutxitzu egiten duela edo ez duela egiten. Baina nik usteot oso importantie dela, ze badakigu 2 atzamarron hauek oso debilek dizela eta errefortzoa enbidugu zela. Egize da, tremoloak egiteko, tresilloak egiteko, edo ez dugulaz erabiliko, ze oso atzamar debiletik ez. Baina ez dau gure esan trikitiza jotzerak orduen ez dugunik erabiltzen. Eskerrik asko bideo hau ikustea itxik, eta jakin izue, datorren bideoa eskalari buruz izango dela, eta ni tik aparte, Gontzal gure Kalapitakako beste trikitriza irakasliek be parte hartuko deuela, eta berak eskala joteko daukan erakutsiko dozkula. Eskerrik asko, da hurrengora arte.